diogu Ane hierrori Zoriona zuri baina Ane, zenbat urte bete dituzu? Erakutsi alaitzi zenbat dirani? Bi... Ta hiru. Hola. Beira, potolitoa hemen dago eta txikia hemen. Keisten baditu potolito eta txikia, beratzi zaizkigu hiru. Horrela. Ba, Anek horrela egin du, Josi. Bat, bi eta hiru. Anek hiru dauka, utzi, hiru urtetxo egin ditu Anek. Bat, bi eta hiru. Egin putz, Ane! Fuerte! Ane, fuerte indartxu, ba! Bita hiru, otxoa bezala, Ane! Otxoa bezala, otxoa benito bezala! Oh! Horrela! Ez dituzu itzaliko, Ane! Egi ba? Oi! Ui! Txalo beroa! Ai! Hola! Txalo beroa! Janilo zorion dituzu eskaitzen beste urte berri bat duzulako aste baietz asmatu zenak dituzu betetzen Zergatik ez ditugu txalokatzen batzen Denoke? Bat! Bi! Eta hiru! Txalo bero bat! Orain alek bizkotxo. Hau da nire eskua polita benetan, hau da beste eskua polita benetan, hau da zure eskua polita benetan, hai! Trula, trula, lai, koroan alai, alai, trula, trula, lai, koroan alai, alai, hau da nire besoa polita benetan, hau da beste besoa polita benetan, hau da zure besoa polita benetan, ai! Trula, trula,